Egun eta ondotorriak plaza utza honetara, herrigintzari aro honi ezker independentismotik impulsoa, norabidea eta egiteko marraztuko dugun plaza eta espazio kolektibo honetara. Jada bigarren urtea da horrelako egitasmo bati ekin izan diogula, Durangotik Gasteizera pasatu izan gara, hiriburu batera, eta honekin batera aurrera begirako norabideari guztion inteligentzia kolektiboa partekatu eta ekarpen politiko handi bat egiteko plaza edo espazioa izango da honetan. Gaurko saioa bi zatitan banatuko dugu. Lehenengokoa orain abiatuko da mahai inguruari bitartez gauzatuko duguna, eta gerora bigarren zatia lantaldetan eta lan eremuetan sakonduko duguna. Gure aurreikuspena eguerdiko ordu arte bitartean izatea bada, eta horrela baitere dagokion inauterietara egiteko aukera aukingo dugu horrela, eta hortik aurrera hemen ateratzen den ondorioak eta ateratzen direzen hausnarketa eta idei guztiak kanalizatzeko bide gehiago plazaratuko ditugu bihartik aurrera. Hau esan da, berriro aipatzen dizuet, ondotorriak eta hortik aurrera zuena da hitza eta ekin diezagun lanari. Eskerrik asko. Kaixo, egun on. Besterik gabe, intersekzionalitateari dagokion mahai inguruari hasiera emango diogu, eta horretarako etor daitezela Lorea, Naia, Iratxe eta Nora. Ea moldatzen deune tartea. Egia esan eta lau hauek ezagututa, denbora larri gelituko zaigu, etxeko lanak ondo egin badituzte minutu gutxi batzutan sintetizatuko digute esan nahi dutena. Kokatze aldera, mahai ingurua kokatze aldera, herrigintza elkargunea izanik eta intersekzionalitatea tresna analitiko politiko gisa herrigintza ulertzeko ere balio digula kontutan izan da, motzean azalduta, intersekzionalitateak zapalkuntza sistema ezberdinetan ematen diren botere harremanak identifikatu eta izendatzea eskatzen digu, eta bide hortan elkar ahalduntzeko guneak sortzea proposatu, zentzu hortan, eta hau da luzatzen dizuegun galdera, egitura hibridoak edo elkarguneak martxan jartzea izan liteke aukera bat, hau da euskara taldeak, talde feministak, ekologistak, migranteenak, razializatuenak, kultur taldeak, eta abar elkarrekin zan jartzea. Lorea, zure hitza. Egunon, entzuten da ez da. Egitura hibridoak, utziko didazue, denbora laburra dugu, baina hala ere usatuko litzaidake egitura hibridoak, alegia, leku diferentetatik eta nolabait esango dugu, menperakuntza edo tasun edo kolektibo edo militantzia diferentetatik datozen jendeen arteko bilguneak eta bereziki dinamikak eta lan sistemak abian jartzea proposatzen du intersekzionalitateak, ezta? Intersekzionalitatea hori proposatzen duenean behar bada aurretik ulertu beharko genuke nahiko gauza oinarrizko batzuk, baina gustatuko litzaizkidanak aipatzea, ez? Ez hainbeste intersekzionalitatea zer da, baizik eta nola ulertzen duen intersekzionalitateak egitura hibridoak edo bestearekin, baldin eta bestearen hitz hori onartzen badugu, nola lan egin, ez da. Orduan, puntu batzuk nik uste importantea dela esatea, ez? Esan behar da, intersekzionalitateak nolabait menperakuntza sistema baten edo sistema diferenteen edo arilkatuta dauden sistemen berri ematen digu, ezta? Eta guzti horren analisi bat eta
eta nolabait diagnosi bat egiten laguntzen digu, ezta? Baina hori adina da, eta hori importantea da, alduntze teoria eta praktika politiko badala, ezta? Honek zer esan nahi du? Egoera mistotara edo hibridotara joaten garenean, gure helburua ez dela nolabait, sarritan esan izan da bezala, zapaldu metroa jartzea martxan. Naiz eta menperakuntza guztiak esplizitatzea beharrezko da. Baina hortik aurrera egiteko bide bat proposatu behar da. Beste gauza bat intersekzionalitateak nolabait jasotzen duena da, eta uste dut guretzako bereziki importantea dela, alde batetik da konplexutasunaren ideia, alde batetik da norbea, persona bezala, gizabanako bezala, eta kolektibo bezala, eta kolektibo diferentetako kide bezala, nolabait izaki konplexua garela. Orduan, identitatearen definizioa, zer dan abertzalea, zer dan berdinbide feminista, zer dan emakumea, zer dan euskaltzalea, nolabait hori asko konplexizatzen du, ez? Ezin delako hori ulertu gauza zurrun, gauza itxi, gauza definitu itxi bat bezala, baizik eta nolabait, azken finean, gure eguneroko bizitzan bezala, gure bizitza eta gure militantziak edo lan kolektiboak edo gure erregintza prozesuetan bezala guztia nolabait elkar eraginean dagoen kontu bada baita gugan eta baita guk gauden kolektibo horietan. Eta bigarren elementu importantea honetaz gainera da intersekzionalitateak bereziki azpimarratzen dula garaian garai eta lekuan leku aplikatu behar den teoria eta praktika politiko bat dela. Eta hau garrantzitsua da, ze honek esan nahi du garaian garai hemen gaudela, baina nonbaitetik gatozela alde batetik, eta bestea lekuan leku hemen gaudela eta ez gaudela Chicagoan edo ez gaudela ez dakit, orduan hemen gaudela. Eta beraz, hemen dagoeneko dauden borroken ezagutza izatea garrantzitsua dela, eta nolabait intersekzionalitatea eta intersekzionalitatearen baitan jartzen ditugun ardatz guzti horiek, bai? Hasi generoa edo klasea edo etnia hizkuntza edo nazioa, berdinak izan daitezkela, izan daiteke noski jatorria, migrantea zaren edo ez, arraza, hori edanak etnia eta nazioaren barruan egongo lirateke, baina sartu daitezke asko, ez da nahi aina. Kontu ez da puntu suspensiboekin nolabait luzatzeko olako zerrenda luze bat egitea, baizik eta hor daudentasun guztien horien inguruan harremanetan zer gertatzen zaigun guri, persona bezala eta kolektibo bezala. Beraz, importantea da tokian toki aplikatzea eta bertan dauden borrokei erreparatzea, ezta? Ez nolabait ez da berdina aplikazioa izango nazio ardatzarena, ez da berdina izango Teruelen eta nik uste dut ez dela berdina izango. Horrek eskatzen digu oso ariketa eta analisi konplexua eta oso zehatza egitea. Eta oso nolabait alde batetik begirada oso ireki edukitzea, baina baita ere kontzeptuak nola erabiltzen ditugun eta nola erabiltzen ditugun eta nola aplikatzen ditugun. Esan nahi dudana da, dekolonizazioaren borroka bat, orain oso indarrean dagoen hau, edo hizkuntza aniztasuna aplikazioa ez da berdina izango hemen edo beste toki batean, bai? Egoera bakoitzean, edo leku bakoitzean, egon daiteken hizkuntzen arteko eta hizkuntza aniztasunaren arabera. Baina ez hori bakarrik, baizik eta borroka berak, intersekzionalitateen borrokak, edo feminismoaren borrokak, edo dekolonialismoaren borrokak, edo klase borrokak, edo nazio borrokak, forma jakin bat edukiko du hemen edo Ekuadorren. Eta seguraski hemen gauza batzuekin txertatuko gara edo atxikiko gara, bai? Alegia, hizkuntzaren borrokara, nazio borrokara, bai? Eta Ekuadorren gure, esan dezagun, Ekuadorren edo berdinik Mexikon esango dugu, hizkuntzaren borroka edo nazioaren borroka agian bertako mixen borroka geure egitea da. Ez zait ulertzen den adibideo zergatik diodan, hibridoak
sistema hibridoak jartzen ditugunean, eskatzen dulako ariketa handi bat oso ondo ezagutzeko. Norden bestea, baina baitere non gauden eta ze garaitan gauden. Lorea, markatu. Zeuk eskatu, Bai. azken esaldi. Bueno, azken esaldi bat esango dut orduan. Behar bada intersekzionalitatearen filosofian dagoena eta da desberdintasunek batuko gaituztela eta desberdinkeriek bananduko. Bai, ulertzen da ez da. Alegia, desberdin gara eta desberdinen nolabait elkargune bat osatzea litzateke herrigintzaren erronka eta hori nola kudeatzen dugun ikustea, baina desberdintasunak errespetatuz eta onartuz, baina desberdinkeriak aldenean nolabait baztertuz. Entzuten da, bai? Bale, ni alegindu naz, intersekzionalitatea zerbaiterakoan, askotan, teorian galtzera kondenatute gauzela moten deu. Beraz, apurbet hori praktikara zelan lurreratu aldogun edo zelan jaso aldogun gure egunerokotasun militantzia horretan praktika hau. Bilgune feministan gure proiektua bai bada herri moduan eta feminista moduan burujabetza politiko eta materiala lortzea, eta bide horretan horren esain nahia da bizitzak eusteko ardura kolektibo bat lortu biher dugula, ezta? Eta kolektibo horretaz berba egiten dugunien, azken finien kolektibo hori da elkargunie bera. Eta zer da elkargune bat, ez badan anistasune beraz. Orduen niretzako intersekzionalitateaz berba egiten dugunien da anistasunaren kudeaketaz edo anistasunaren errealitate horretaz berba egitie. Askotan gertatzen da anistasuna helburutzat hartzen dugula eta ez horren beste errealitate moduan dekogun perspektiba bat. Guk feminismoan argi ikusi dugu anistasuna ez dela zeuzer erosoa, ez dela desberdinen arteko elkartze bat, elkartzea ez dela nahikoa, anistasuna dela deserosoa eta gatazkatzue askotan bebai. Eta guretzako da importantie gatazka edo erronka horrek aukera moduen plantiatzie eta gure arteko, Loreak bai komenta dugu, ez da? Desberdintasun horren zoru komuna topetie. Guke praktika interesgarrizek eukin dugu horretan, igual bigarren galdera sartuko naz gaiz haue ez luzatzeko. Baina, azken finean intersekzionalitateek bai esaten dugu, ezta? Gure gorputzetan zapalkuntza ezberdine gurutzatzen dien eta kontue ez da elamenderakuntza horrek mailakatzie, ez da identitateen arteko borroka etengabe baten egoti azken finean hori da neoliberalismoak saldu nahi dozkune identitateen politika zurrun hori eta azken finean identitateen politika zurrun horrek holan saldute gutasunak sortzera horma bat jartzen duzku, ez da? Praktika horretan despolitizatzen gaitzu eta azkenien borroka kolektiboak egitera murrizten gaitu. Orduen, guk ze ikusten dugu, esan denporaz esan, hau esan da, feminismotik guk bai ikusten dugu eraldaketarako karril edo subjetu orokorra egotie importantie dala. Borroka ezberdinek jaso edo borroka komun bat plantieko daben karril baten moduen irudikatzen dugu. Artikulazio ezberdin eta aliantza ezberdinek osatute eta horretan bai zapalkuntza zein privilegioen posizio ezberdinetatik aliantza ezberdinek sortuko da bezen karril bat. Baina guk argi eukin behar dugu karril hori ezin dela inoiz osatu agenda ezberdinek inposatuz, subjetu ezberdinek izilaraziz edo eskutatuz, eta herri mugimenduen dauzen tempusak eta denporak
gaitzetziz, ezta? Orduen guk bai bilgune feministan beti endugu artikulazioaren eta subjektu anizkoitz horren aldeko autu eta egitura hibriduetaz berbetan gabizenien, praktika horrek eguneratzie eta guk deitzen zagun empatia erradikalaren ariketa bat deitzea, hau da, borroka ezberdinetan ze bizipen, ze min, ze aukera dauzen gure artien ulertzie, borroka komun bat sortzera bidera egitie importantia da. Bai, hezkuntzaren eremutik begiratuta ez, galdera. Printzipioz, lehenbiziko gauza datorkiguna burura da, hezkuntza berez deituriko jarduera badela, beraz konbokatutakoa edo ez, une eta toki zehatz batean ematen dena, bai hezkuntza arautuaren mundu guzti hori, beraz toki dena eta helburu dena aldi berean. Beraz, hasierako erantzuna izan ziteken eskola egitura hibrido bat da berez, baina horrek baditu bere bainak ezkala. Utzidazue Hannah Arendten eskolaren definizio bat irakurtzen, esaten du eremu publiko bat da, non ikaskuntza baldintza zehatza gertatzen diren eta pertsonak biltzen diren hitz egiteko, elkarrizketan parte hartzeko, euren historiak partekatzeko eta elkarrekin borrokatzeko. Beti ere herritar aktiboen aukerak indartzen dituzten eta ez ahultzen gizarte harremanen barruan. Ordan, hor azpimarratuko nituzke ez batetik espazioaren ideia eta bertzetik komunikazioaren, horrek bakintzatuko baitu egitura hibrido horren baitan ez harremanen nolakotasun hori edo. Ez, espazioari begirakoan biztan denez, gaurko logiko urbanistikoan, kapitalismo neoliberalaren logiko urbanistikoan, ez tokiak gaientzen dira, horren aurrean defendituko dudana da, eskola espazioaz izatea zain toki bat badela, toki zentzu antropologikoan, alegia harremanak gertatzeko toki bat da, aurrez aurreko elkarrekintzarako, agurrerako, solaserako toki bat da. Bai, zentzu horretan, eskolak ikastetxeak toki bat dira, zentzu horretan. Zentzu topografikoan, espazio bat izatea zaratago, antropologikoan ere toki bat dira, harremanak edo komunikazioa edo baliatzen dutenak. Beraz, intersekzioa zentzu bikoitzean edo, bai? Identidade aniztasun edo tasun guzioien topalekua izan daitekelako, haiei begiratu nahi baldin badiegu biztan denez, eta intersekzioa, fizikoki ere ortopo egiten dugulako. Eta aldi berean, hori esan da, esan beharko genuke eskola bera plaza hutsa dela, dena plaza delako, ez hutsa dagoenaren zentzuan baizik eta dena plaza delako, ez dela. Baina dena plaza izate horrek ez bizan nahi neutroa denikan, edukiak, mezuak igortzen ez dituenikan. Eta, diagnostikoa nahiko garbi gelitu denez, gaurko hezkuntza sistemak edo sistemek trazolodian defizit asko erakusten dituzte, edo, hori instituzio gizara ez dela, buru jabetzarekin zer ikusia dutenak, demokrazia parte hartzarekin zer ikusia dutenak, patriarkatuaren zerbitzura dagoen, neoliberalismoa elikatzen duena, kultur transmisioaren berme ematen ez duena, eta bar, gizako instituzio bat dugu gaur tokian tokiko praktika zehatzetara joan gabe, hain naiz instituzio gizara edo hezkuntza begiratzen. Larrialdi klimatikoaz, aurren kulturaz eta defizit ikaragarriak ditu. Beraz, dena plaza da, baina gaurkoz ez dago utzik eta mezu batzuk igortzen ditu. Ez dira segurazki ere gure baloreen baitan sartuko liratekenak. Hori espazioa edo kokatua. Eta komunikazioaz ere hitzpare bat idorra nahiko nituzke. Komunikazioa espaziala delako. Beraz, denbora mantxotu egiten du, norbaitek esango dut bere espazioa, hori ere espazio gizara aztertu ziteken, baina bertze azterketara baterako gaia litzateke. Informazioa finkatzeko, hausnartzeko, espazioa behar ditugu komunikazioa egiteko eta hori eskaintzen dugu eskola. Ez denbora soiak baizik eta espazioa. Elkarrekin eraikitzeko, ez dela. Beraz, hori gehi edukomunikazioak egiten dugun ekarpena, batez ere Hego Ameriketatik eta datorren ekarpen guzti hori, komunikazioa ulertzen du, eta nik uste hau garrantzitsua litzatekela ekartzea eztabaida honetan ere bai, pertsonen arteko harremanon gizara, beraz, horizontala denean komunikazioa da, hibridagarria denean komunikazioa da, aldagarria denean komunikazioa da, norabidean hitzekoa denean komunikazioa da. Bai, beraz, pixka bat,
espazioaz, komunikazioaz eta zertzela dauek eman eta gero, ondorioztatuko genuke, Hannah Arendten esaldi horretara itzulita ez dela, eskola tokia delako ahalbidetzen dituela harremanak, espazio gutxu bat baino toki bat delakoz, solas elkartrukea eta bar daudelakoz, aldi berean elkartrukez, harremanez, solas aldiz bilakatzen ditugula pertsona, espazioak toki. Beraz horietan hibridaziorako aukerak eskainita daudela, eskolan hibridaziorako aukerak eskainita daude, hurrengo pausua da, elkar ezagutza horretatik, elkartasuna horretatik, elkarrekin borrokatze horretara pasatzen ez dela, Hannah Arendten definizio horretan. Herritar aktiboen aukera horiek indartzera, hori egitera pasatzea. Berez, nire hasierako tesia da, eskolak aukera hori ematen duela, berez egitura bezala, espazio toki bezala. Egunon, entzuten da? Vale. Bueno, ni saiatu naiz gehiago uztartzen intersekzionalitatea egun garatzen ditugun herrigintza praktikekin. Nahiak bota dut pizka bat askotan teorian geratzen dela intersekzionalitatea eta oso aspektu positiboetan jartzen dugula arreta eta egian gutxiegi gure herrigintza praktika konkretuetan eta gatazkan. Eta orduan saiatu naiz pizkat horretan zentratzen. Izan ere intersekzionalitatea ekartzeak herrigintza den espazio komun hau pentsatzera, esan nahi duena konturatzea gure herrigintza espazioak ez direla nahiko genukeen bezain parte hartzea eta badaudela muga batzuk estrukturalak, simbolikoak edo ezberdinak gure herrigintza egitasmoan guk egiten ditugunak eta berez eraldatzaileenak suposatzen ditugun horretan muga bat suposatzen dutenak, baina ez bakarrik gure espazio horietan parte hartzean, baizik eta horiek nola pentsatzen ditugun, nondik pentsatzen ditugun eta norentzako pentsatzen ditugun. Eta sarritan intersekzionalitatea aplikatzen diogula aitortzeko besteari ahalduntzeko eskubidea eta beraz eragiteko eskubidea eta problematika bat planteatzeko eskubidea, baina ez dugula baliatzen intersekzionalitatea gure herrigintza egitasmoak kritikoki aztertzeko eta gure burua interpelatzeko. Eta beraz, jauzi gaitezkela intersekzionalitatearen iruditegi positiboegi baten eta aniztasunaren kudeaketa faltsu bat egiteko arriskua. Eta beraz, guretzako herrigintza bada erramienta komun hori herri bat eraikitzeko eta hemen gauden gehienok herrigintza egitasmo askoren erdigunean kokatzen garen heinean ez ote garen kritikoagoak izan behar intersekzionalitatea gure buruari aplikatzerakoan. Eta hori eraman da egitura hibridoetara askotan ekartzen ditugulako gure praktiketara, ez dakit montatzen dugu txosnagune bat eta gehitzen ditugu brigada feministak entzun diogulako mugimendu feministari, gune seguruak izan behar direla, baina eurek egiten dituzte brigada feministak eta eurek lotzen dituzte brigada feministen turnoak. Edo greba orokor bat antolatzen dugu, eta planteatzen dugu zaintza espazioak egon behar direla, baina gero nork egiten ditu, edo zenba denbora hartzen dute egitasmoaren oinarria berpentsatzerakoan. Hori da problematizatu behar duguna. Hau da, ekarri ditugu elementu batzuk eta ari gara urrats batzuk ematen, baina zein puntura arte onartzen dugun horrek sortzen duen gatazka gure egiteko moduetan. Eta plano horretan sartzen garenean ez dela horren simplea. Eta horri gehitu nahiko nioke ez dakit kontzeptualki zuzena den, baina askotan aritzen garela espazio intersektorialetan eta joera daukagula edo nagusitu direla praktika batzuk elkartzekoak, leku ezberdinetatik gatozen pertsonak, elkar entzuteko, elkar ezagutzeko. Orduan, egitura hibridoak balio duten niretzako bai, beharrezko baldintza badira, porque ezin duzu beste aitortu, entzun eta zure praktikara datu ezagutu gabe eta egon gabe, baina ez dira nahikoa. Eta horren kontziente izatea, espazio intersektorialek edo komunek ez dutela nahi eta ez esan nahi intersekzionalitatea
ari garenik. Eta hori, egungo herrigintza praktiketan garrantzitsua dela. Esaten denean, agendak ez ditugula inposatu behar, artikulazioa hitz egin behar dugula eta bide konpartitu bati buruz hitz egin behar dugula, zaiena izango dela ustea gure burua pentsatzeari erdigune, herrigintzaren erdigune bezala, eta herrigintzaren parte bezala pentsatzen hastea gure burua. Orduan, bota nahi nuena zen, teorizatzen dugun guzti horrek askotan gero gure praktikan eragiten dituen kontraesanak direla pentsatzen duguna, baina korapilotsuagoak, eta seguruenik hemen daude notako askok ere ikuspegi horretatik landu beharko dugula intersekzionalitatea. Primera, minuturen bat izan dezakegu, norbaitek nahi du, matizen bat bota leheneko galdera honen inguruan. Gureko nebanetan asko guzti daztela intersektorialitate kontzeptu hori, eta nik planteatzen dugunien elkarrekin egotea ez dela nahikoa da hori, ez da? Mugimendu feminista da mugimendu oso anitz bat, gure korapillo, gure postasun eta gure indar guztizekaz, eta guk gure ñabardura bat bai gureko nabanein, ze askotan tendentzia dekogu hori erdigune hori betetan dugula herrigintzan, mugimendu feministan joera dau, ni emakume txuria, bertokoa, erdigune hori betetan dugula eta gure buruek kulpabilizatzera, ez da? Eta, nik uste dut importanti dara bai, biktimizatze horretatik ardura politiko batera pauso hori emateko biherri zena, ez da? Eta adibidez, euskeran arloan, gure bilera, asamblada ireki gehizenak, gaztelerara joera dekoie, azken finen, emakume arrasalizatu eta migratu asko dauzelako. Baina horretan, zelan lortzen dugu elkarrekin egotea eta entzutea eurek ez dakizela gaztelera gure hizkuntza euskera dela hor dausen zapalkuntzak, elkarren ardeko borroka komun bat etxe, adibidez da, eurek entzutie ez dekoiela denporarik euskera ikasteko, azpien 6 egun lan eitzen dabielako eta ez dekoielako ordu librerik euskera klasetara apuntetako eta ez dinetzut diru aldetik, ez da? Adibidez izen leke borroka komun bat emakume horren, benetako lan duin bat lortzera bidera, papelak lortzera bidera, eta horretan gero euren buruek euskaldutzat hartzeko pausuek eta urratsak emotera, ez da? Eta nitzako olako loturak bide interesgarrizek, praktika komunek eitzera bide. Aurrera ingo dugu orduan. Bigarren galderak norberak bere esparrura geistea eskatzen dugu. Bere esparruan nola kokatzen du intersekzionalitatea eta zer ekarpen egin diezakeioke intersekzionalitateari esparru horretatik. Nik guk esango dut, euskara eta generoen arteko intersekzioa lantzen dugu bereziki. Bestetasun batzukin ere jarduten dugu, baina gauza konplexu eta komplikatua da. Nik uste dut badaudela eskatzen digula ariketa oso serio bat, ariketa oso berdinzale bat, ez paternalista bat, eskatzen digula ariketa oso zintzo bat, baina benetan eta analisi sakon batekin zer garen eta nor garen horren gainean, esan nahi du. Intersekzionalitatean aritzeko edo nolabait eskatzen zaigu deseraikitze ariketa bat egitea norberak bere buruakin, baina aldala ondo sakonduz, ez esan nahi dute. Ni nor naiz zuria, azal zuriko naizen einean, nor naiz. Eta nik ideologikoki pentsatu ditzazket gauza batzuk edo beste batzuk edo leku batean edo bestean egon, baina gune intersekzionatu batean, nire gorputz zuriak zer esaten du nik pentsatu gabe
esan dezakena, ezta? Ez konstienteki, ez hitzez baizik. Zuria izateak zer esan nahi du, bai? Azal koloreduna eukitzeak zer esan nahi du. Euskaldun izateak zer esan nahi du, euskaltzale izateak zer esan nahi du. Espainoldun izateak zer esan nahi du, frantsesdun izateak zer esan nahi du, emakume izateak zer esan nahi du, gizon izateak zer esan nahi du. Zer esan nahi du hiritartasun espainola edo frantsesa eukitzeak, zer esan nahi du ez eukitzeak, bai? Zer esan nahi du hiritar izateak, zer esan nahi du herritar izateak, gaur hemen, ez da? Uste dut, hori denai, buelta handi bat eman behar diogula horrelako batzuetan sartzen garen heinean. Bestela gertatzen zaigu, askotan bihurtzen garela alde batetik oso jarrera paternalismoz, erabat biktimizatuak geure buruak, du garelako nolabait, hainbat eta hainbat menperakuntza eragiten ditugunak, ezta? Geure buruengan baita ere uste dut importantea da ikustea menperatzaileak nun eta zergatik garen. Gure zetasunetan garen menperatzaileak, bai? Eta gure zetasunetan justu menperatua garen. Eta hori aldi berean gertatzen zaigu. Osea, gara kasi, esango nuke, gara 1000 persona batean, ez da? Baina, nolabait, oso argi eduki behar dien gauzak dira, esaten denean norbait privilegiatua dela, tasun batzuengatik edo besteengatik, uste dut hori oso zoli aztertu behar den gauza badela, baita menperatzaile nun garen ere oso garbi ikusi behar dugula, eta oso konstiente izan, gure gorputzekin gune intersekzionatu batera goazenean, zer gertatzen da, zer gertatzen zaion, beste tasun batzuetan, aipatu ditudan horietan adibidez, kokatzen denen aurrean, gure posizioa zein den berez, ez da? Eta asunto delikatua izanagatik uste dut sarritan gu geuk oso paternalismo handiz jokatzen dugula. Nolabait, azken finean, lehen esan dudan bezala, botere harremanen diagnosi bat planteatzen du, baina benetako intersekzionalidadeak. Osea, botere harremanak nola egea aplikatzen, bai? Eta botere harremanak aplikatu daitezke goitibera, dotasun batzuen arabera, baina botere harremanak aplikatzen dira sarean, aplikatzen dira praktika, eta praktika horretan, hizkuntza bat edo beste bat erabiltzeak, esate baterako, botere harremanean leku batean eta bestean jartze zaitu. Duan uste dut, ariketa hori oso importantea dela. Gure kasuan euskara eta generoen arteko intersekzionalitateaz hitz egiten dugu. Hor esango dugu hizkuntzen eta generoen arteko lotura hemen eta munduko hizkuntza guztien artean gertatzen den kontu badela, eta hori asko ikertua izan dela, alderdi diferentetatik, eta hori horrela dela, esan hizkuntza eta generoa bereziki lotuak daudela, beste tasun batzuk ere, bai, noski jakina. Baina, galdera, zer ekar dizaioke intersekzionalitateari, nolabait, gu gauden leku honek, ez da? Zer ekartzen dio? Euskaltzaletasuna eta feminismoa, nolabait, aliantza baten proposamena egiten dugu guk, ez da? Esaten dugulako, emantzipatzaile izango den herrigintza bat, edo dinamika bat, edo militantzia bat, edo proposamen bat, emantzipatzaile izango den proposamen bat, gaur eta hemen, kontutan hartu beharko ditulako, gaur eta hemen gertatzen dien menperakuntza ardatz batzuk, ez da, eta menperakuntza ardatz batzuk, nolabait, lerrokatzen dira demagun hizkuntzan baitan, ez da? Alegia, emantzipatzailea izango den edozein dinamika Euskal Herrian euskaratik pasa behar dula, ez da? Edo kulturaniztasunaren kudeaketa, edo dekolonizazioaren praktika, edo anistasunaren horren praktika nolabait euskaratik pasa beharra duela. Honek eskatzen du, euskaratik pasa beharra diogunean, eskatzen du ulertzea oso ondo zer den euskara, edo zer den euskaltzaletasuna
momentu honetan hemen edozer izan beharko lukeen, ezta? Guk esaten dugu, ez da hizkuntza baten normalizazio bakarrik, baizik eta borroka emanzipatzaile bada, ezta? Nolabait, borrokan den komunitate baten adierazpide bat. Horren aurrean, ondoren beste gauza balitzateke nola egingo diran epeak eta horrelako kontuak. Baina, nik uste dut ezin dela adibidez ardatz hori guretzat irrenuntziablea dela. Bai herrigintzaren borroketan eta baita ere feminismoaren borroketan, ezta? Gero praktikara goaz, ez? Eta, esan dan bezala, ez da praktikak egitura mistuetan zaudenean, gertatzen da oso konplexua dela eta oso zaila dela eta gatazka handiak sortzen direla hori nola aurrera eraman edo nola joan horretaz hartzen. Baina egia da lorpenak egiten direla, ez da gauza imposible bat, ezta? Baina eskatzen digu guzti hori nolabait deseraikitze ariketa bat, baina deseraikitze oso zehatza eta nik hau bereziki azpimarratu nahi dut, benetan ohartzeko non garen menperatzaile eta non garen menperatu. Eta hori benetan importante iruditzen ze benetako elkarrezketa batetik baino ezin da aurrera egin. Bestela oso egune intersekzionatuak edo antolatu ditzazkegu edo aniztasunezkoak eta gauza diferenteak ikusten direna, baina ez dago benetako zera bat. Eta euskararen afera, hori dela, behar bada gure ardatz nagusita, esango dut berriro, irrenuntziable bat, zergatik, beti esaten dugulako, generoak adina hizkuntzak gure kasuan, eta beste tasun batzuk ere ez ditut aztu nahi, bai klasea, bai naziokatua, beste batzuk ez ditut aztu nahi, baina ez ditut ekartzen, oraindik ere konplexuago bihurtzen duelako, debate guztia, baina nolabait tasun horiek irrenuntziablea dira, tasun horiek direlako menderakuntza lekuak, baina tasun horiek direlako nolabait hiritar izan da espainodun naizelako, euskaldun izin da hiritartasuna ukatzen zaidalako. Orduan hor jokuan, nik uste dut, gauza asko da eta oso kontutan hartu behar direla. Bueno, niri galdera apurbet arraroa enjat, nire arloa feminismoa da, euskal feminismoa, eta zenolako ekarpena egiten den feminismotik intersekzionalitatera, apurbet arraroa da, intersekzionalitatearen teoria feminismotik urten zen, orduen hor da horrelako zera bat. Baina, igual loiak esaten da moduen geur eta ona ekarriz euskal feminismoan edo, gehiz aurrezune feministatik guke intersekzionalitatea erabat lotzen dugu identitateen teoria komplexuagaz, ezta? Guretzako, adibidez, menderakuntza anizkoitzaren teoriak izendatzen dugu sistema honetan ze zapalkuntza sistema ezberdin dauzen eta intersekzionalitateak egiten dabena da gure gorputzetan zapalkuntza horrek zelan argitzen diren, ezta? Orduen, eta adibidez guztetaz asko Itziar Gandariasek zelan kokatzen da ben hau, askotan dekogu tendentzia intersekzionalitatea hitza bera erabiltzea adjetibo moduen, ezta? Maiori intersekzionala da, intersekzionalitatea aplikatu, eta, karo, intersekzionalitateak danok gauz, danok gorpuzten dugu. Beraz, identitateagaz lotzen dugun zeu zer da. Eta guk argi dekogu bilgune feministan intersekzionalitatea ez genuen inondik inora bez maila edo teoria baten biherrizena ze aztertu, baina egunerokotasuneko praktikan eraman dozkun biherrizen baten ondorioa da, ezta? Azken finen, bilgune feminista da, euskal feminismoan teoria eta praktika horren oinordekoa egun, eta zapalkuntza hirukoitza gure oinar teorikoa denenien, zapalkuntza hirukoitza berbetan zan, momentu horretan intersekzionalitatea moduen ezken duen ulertzen hori, ezta? Beraz, guk gure hasierako praktika batetik intersekzionalitatea erdigunien kokatzen gendun.
Egizela, gure praktikan zapalkuntza, hirukoitzan teoria, hori egunerokotasunien gaurkotzen gabizela, eta zapalkuntza horretatik bai edei dugu beste ertz batzuekaz topedan momentuen genero binarismoak sortzen dabezen zapalkuntzak edo heteronormatibitateak sortzen dabezenak. Orduen, intersekzionalitateak gure praktikari zer ekarri dutzen, guke hainbat saio praktika alegin ezberdin eukin dugu zen mugimendu feministan. Nik uste dut emakume mundu martxan espazio hori dela praktika horren islada oso importante bat, bertan interpelazio baten ondorioz sortu zen zapalkuntzen arteko elkarrizketa bat eta borroka komun bat sortzeko bilerri zen da, eta horretan gabiz, horren ondorio igualea argizena bai bada, Euskal Herrizen momentu honetan dekogula protokolo bat, indarkeriaren kontzeptua zabaltzen da dela, eta hori bai bada guretzako bai, komuna sortzeko edo nahi dugune herri horretara bidera, indarkeria zelan ulertzen dugun zapalkuntza anizkoitzak intersekzionalitatearen baitan. Gero bestalde batetik, emakume asterisko azken urtietan leku danatan ikusi dugune, greba feministetan. Egizela, Birgunien bere momentuen egin gendule prozesu sakon bat genero binarismoak sortzen dabezen ezin egonetatik eta gorputze anitzen, esperientzia eta emakume izateak zer gura benezan horren hausnarketatik eta horretan gabizela onino, baina horretan sortzen dugu gure praktika intersekzionala. Eta gero bestalde batetik greba feminista bera izen da esperientzia tailer gigante bat batez be feminismotik klasea zelan ulertzen dugun eta zelan gaurkotu dugun eta klasearen ulerkera feminismotik zelan jorratzen dugun egun, eta hor zaintzak hartu dugu pisu handize, baina beste hainbat hausnarketa eta elkargune ikaragarri egon dire horretan bidera. Eta, ja amaitzeko nik uste dut apurbete danan boro biltzera greba orokorrak itzidaben poso hori aprobetsatu egin behar dugule bide honetan. Azken finen, herri honetan oso gitziten behintzet ikusi dugu olako elkarleku bat behintzet. Ez dinot, momentu honetan, igual intersektoriala dela gune hori, baina igual intersekzionalitatea praktikan jartzera gune horrek, aprobetzetie gune horrek itzidabezen esperientziak, aliantzak, pertsonalak badien bebai, harremanak, horretan badagoela zer lan eta zer egin. Bai, intersekzionalitateak lehenbizien eta zer ekarri dion hezkuntzari, ni lehenbiziko azpimarratuko nena konplexutasuna ekarri dio, eta ia dena berkonzeptualizatzeko gonbitea edo beharra, hortara bultzatu gaitu. Beraz, marko berri bat, erradikala dena, konplexua dena, izugarria beratxa, baina aldi berean, testu inguru horrei, hezkuntzaren eremuaren testu inguru horrei hurbilpen zehatzagoa egiteko edo, hor sortzen zizkion korapiletak kezka horiei hurbilpen zehatzagoa edo egiteko tresna ere badela iduritzen zen. Orain bagaudela, hor sortzen zizkigun kezka horiek aztertzeko parada hobian edo intersekzionalidadearen ikuspegia horretekarreta. Eta gero malgutasun hori, prisman malgutasun hori, beraz, hori, zapalkuntzak edo menderakuntzak temateko tenorian, gaurko 21. mendeko Euskal Herrian, badira, lehen aipatu du Loreak zapalkuntza metroarena, badira biztanda menperakuntza batzuk, bazterkeri batzuk izendatuagoa direnak, agerikoagoa zaizkigunak, izan ere segurazki kuantitatiboki ere,
kolektibo edo zabalago edo eragiten dietelako, baina badire bertze alteridade batzuk edo nolabaiteko ezabakerian edo ez, eta hori denak aztertzeko, hautemateko, ikusteko, politizatzeko tresna izan da intersekzionalitatea. Beraz, ez dakit orain arte segurezki, aski ikuspegi konbensatzaile, paternalistatik, medikalizatuetatik askotan, eskolatan jorratu izan diren, hainbat tasun, intersekzionalitateak hori denak politizatzeko, erabertze modu batean, horien aintzinean bertze modu batean ekiteko aukera eman dugu. Ez dakit okurritzen zaizkit, batzuk aipatzearen, binarismoak eta ekartzen dituen guzi horiek, baina arreta defizitari, hiperaktibitateari lotutakoak, alteridade kognitibo eta psikologiko guzi horiek, landare mutasuna, zer den, nola kokatzen den, defizita erdigunean kokatuta hartatuko ditugu, edo bertze funtzionalki dibertsuak diren gorputzei dagozkion ez tasun guzi horiek, hori denak termino politikoetan aztertzeko aukera eman digu eta bertze modu batean ekiteko hirenei, problematizatzeko eta kontzientizatzeko hirenei txenean alduntzeko ere bai ez dela, kolektibo horien. Hori karri egunari buruz eta zer eman dizaiok egun hezkuntzatik intersekzionalitateari, batetik hezkuntza gaskatze prozesu hori eman dizaiokena ez, hor bertan potentzialtasun hori lehen aipatzen duenez foro hibrido horrik ekarritzaken guzi hori, baldin eta bere soslai bikoitzean, batetik helburu delakoz, bertzetik tresna ere badelakoz. Helburu dela esaten dugunean, segurezki azpimarra gehiago jartzen dugu norbanakoan, individuan, eta tresna dela esaten dugunean, segurezki azpimarra gehiago jartzen dugu maila kolektiboan, ala eta guztiz ere, eta gutxi garatu den, edo landu den, edo terminoa da, termino hitz hauekin esan da, baina hor badago, betetik garapenaren psikologian eta plano individualean eta begiratzen dugunean, nahiko garbi dugu, ezitzaileo, nahiko garbi dugu, ezagutza sujeto aktiboa garela eta ezagutza nola eraikitzen dugu eta gure ingurunearekin eta inguruan ditugunekin elkarrekintzan eta gutxiago jorratu da garapen esparru kolektiboarena edo kolektibo bezala ere ez, ze puntura arte azten garen elkarrekin ezagutza eraikitzen dugun elkarrekin eta hori dena, nik uste dut foroa proposa dela hezkuntza hori guziarako, ez? Elkarri alamiatze horretan, ez intersekzio guzi horiek eta txirik ordatzeko, eta akitzeko, igual intersekzionalitateari hezkuntzatik, batik bat Euskal Herrian, gaur egun, nahiko jartzun handia da alakoz, jende askoren lanari eskerrak biztan da, aurren kulturari dagokio guzi hori, eta herri zitzailearen diskurso guzi hori, beraz, bertze periferia bat baita, ez aurrak gure jendartian sekula ez ditugulako aitortza politikorik egin, sujetu politiko gizara ez ditugu inoiz begiratu, beraz inoiz ez dugu entzun zer ekartzekoa badioten jendarte honei, eta horren aldarri handi bat badagolako gaurko Hogeita Batgarren mendeko Euskal Herri honetan, aurrak ere periferiatik erdigunera ekartzeko, ez aurren kulturaren begirada horretatik, eta bukatzeko aipatu nahiko nuke honen karietara eta utziko didazue, gero badakit bertze zerbait badatorrela, baina maiatzaren lauko plaza utxean, izan zen plaza utx bat Donosti, non hezkuntzaz ari ginen, publikotasunaren eztabaidan ere bete-betean eragindu intersekzionalidadeak. Orain arte, galderari modu batera erantzuten genion eta intersekzionalidadean marko analitiko hori ekarri dugunean publikotasunaren eztabaidara ohartu gara aurreko erantzunek ez gintuztela nahikoa asetzen eta behar geniola begiratu generoaren ardatzetik, klasaren ardatzetik, nazio zapalduaren hizkuntzaren ardatzetik eta horrek denai erantzun nahi horretan edo prozesu bada eta ariketa kolektibo horretan erantzunak orain artekotik desberdintxoa direla eta baditugula publikotasun hori edo komunitario izanen den horrei hausnartzeko tresna berri bat ere eman dugu. Eta, esaten nuen maiatzaren laukoan hortan ari ginela publikotasuna eta nola beharko luke,
Eta orduan, lantaldeak gola banatuta zeuden, generoari ardatza kontuan hartu, eta publikotasuna nola, eta nazioarena, eta klasearena, eta bat. Eta hor geunden generoaren ardatzaren bueltan ez da baidan, eta publikotasuna nolakoa, eta Jose Maria Osmendi nire ondoan zegoen, eta berak defensa bat egin zuen hain zuzen ere aurren kulturaren eta periferiatik erdigunera ekartzearen beharraz, eta hori eztabaidatzen dela beste bertzekide batek, lantaldean zegoen batek errantzion, hori feminismoa da, errantzion, ez, aurren kultura ez ari zaretenean, hori ere ez nolabait ere empatizatzen zuela edo lotzen zuela edo ikusten zuela, ez, feminismoaren begiradatik ere diskursu hori bazela, beraz, fantastiko iduritu zitzaion Jose Maria hori bai, baina gehiena bezala hortan ari ginenean, eta horrekin bukatu nahi. Gaztetasuna eta intersekzionalitatea nola lotzen diren. Egia ez dugula asko pentsatu horrela termino eta hitz horiekin, orduan, hemen zaudetenok gero nahi gauzue zerbait behitu aurrera. Nik uste dut intersekzionalitateak tresna bezala balio izan digula gaztetasuna zer den problematizatzeko. Gaztetasuna baldin bada gure bizitzaren aroa, gaude gure bizit proiektua eraikitzen, sarritan aurkeztu izan zaigu ibilbide hori, ibilbide homogeneo bat bezala, denok berdina egin beharko bagenuke bezala, edo aspirazio berdinak izan beharko bagenitu bezala, are gehiago, garai neoliberal baten gure gaitasunen gainera jarrita ardura guztia ibilbide hori modu egoki batean egiteko, eta intersekzionalitateak balio diguna da gazteriaren talde sozial heterogeneo horretako ardatz ezberdinak identifikatzeko eta beraz problematizatzeko bakar bezala azaltzen zaigun emantzipazio ibilbide hori, eta beraz problematizatzeko ere ibilbide horretan reproduzitzen ditugun gizarte egitura zapaltzaileak. Hau da, alde batetik ulertzeko gutako bakoitzak izan dezakela bere kokapenaren eta txikituta euskantasun ezberdinen arabera bizi ibilbide ezberdin bat, eta horiek aitortzeko, eta beste alde batetik horren bidez sisteman integratzeko inposatzen diguten ibilbide hori problematizatzeko, eta beraz sistema bera ere problematizatzeko. Orduan, gazte bezala ez gure bizitza nondik eta nora eraman nahi dugun problematizatzeko tresna bat dela intersekzionalitatea. Eta beraz, horrek eraman bar gaituela ere gazte mugimenduetan edo eremu ezberdinetan garatzen ditugun borroken zabalpen bat ematera, edo behintzat eremu ezberdinetan gazteek egiten duten lana herrigintza praktika bezala rekonozitzera. Hau da, guk ulertzen badugu gazte mugimendua badela bizibilbide horretan eta gure herriaren eraldaketa sozialean parte hartzeko gazteok daukagun tresna edo daukagun antolaketa espazioa, ulerkera horrek, ibilbide horretan marka edotasun ezberdinek zeharkatzen gaituztena denak, eraman bar gaituzte gazte mugimenduetan ere praktika anitzagoak sortzera. Gainarte oso lotuak ez egon den gazte mugimenduak gaztetxeei, edo prekarietatearen kontra, baina oso eremu konkretu dati, gazte asanblada lotzen dugu deno gazte mugimenduarekin, eta intersekzionalitateak balio badigu gaztetasuna aztertzeko modu konplexuago baten, ere eramaten gaitu praktika ezberdinak martxan jartzera, eremu ezberdinetatik, lan zehatzago bat eta espezifikoago bat egin ahal izateko. Eta gainera, nire ustez, da tresna egokiago bat erantzuteko belaunaldi berriak politizatzen dituzten elementuei antolaketa espazio bat ematearekin. Askotan esaten da gazteok permeableagoa garela teoria berriei, edo, ezakit ekologismoarekin gazte asko mobilizatzen ari dira azken hilabeteetan, edo sexuanistasuna, edo feminismoak ere nolako sarbidea daukan belaunaldi berrien ikuspegi politikoaren garapenean, eta beraz gazte mugimendua ere zabaldu behar dugula eraldaketarako praktika kolektibo bezala eremu horietara eta tresna espezifikoak sortu
eremu horietarako. Eta beraz, bide hori esploratzearen beharra, gazte bezala, gehiago. Eta gero beste alde batetik, gazte mugimenduaren eta herrigintzaren espazioen arteko harremanaz ere pentsatzeko tresna izan beharko lukela intersekzionalitatea. Hau da, botere asimetriak espazio komunetan ez direlako bakarrik ematen generoagatik edo hizkuntzagatik, badagoela ere esperientziak, daukasun kapital simbolikoak, egiten zaizun aitortza ezberdinak, herrigintza espazioetan ere baduela pisu bat, eta askotan gazte izateak herrigintza espazio batzutan kentzen digula arrazoia, edo kentzen digula garrantzia, edo egoztzi aldigutela ez esperientzia falta bat, hori probatuta dago, hori ez da garrantzitsua orain, porque espazio horiak konfiguratuta eta eraikita dago modu baten zerbait erantzuteko eta zuk planteatzen duzun horrek ez dauka kabidarik. Orduan, intersekzionalitateak balio behar digula ere, gu ahalduntzeko eta espazio helduen edo espazio orokor horietan ere problematizatzeko, gai sentitzeko ekarpen berriak egiteko herrigintzari, azkenan hortik ere, gure ardura ere badelako herrigintza espazioak berritzea, eta ekarpen berriekin hornitzea, eta intersekzionalitatea izan behar dela tresna ere, guk borrokatzeko aitortza hori espazio orokorretan edo ez dakit nola ditu. Eskerrik asko. Bukatzera jo behar dugu, nahiko ondo kalkulatu dugu, baitu mitutxo batzuk, norbaitek matizen bat egiteko gogoa, azken hitz bat hartzeko gogoa. Hemen txekitu aprobaitzako. Ez uste dut intersekzionalitateak bai eskatzen dula, buruan izatea behar bada menperakuntza bikoitzak edo menperakuntza bikoitzak, gatozen tradizio horietatik kontuan izatea ez daula borroka bakar bat nagusi izango dana eta arek aurrera eramango dituna gainontzeko borroka guztien zera, ezta? Azken finean borroka aniztasun badago eta elkar lotuta daude eta elkar lotuta daude benetan eta hortan konstiente izatea importantea da, ze elkar lotuta daudenez, elkar lotuta aurrera eramaten badira, orduan iritsiko da, edo erraxago lortu ahal izango da emantzipazio praktikak benetan bidean zer egitea, ez pentsatzea borroka honetan jungo gara eta horrek irikiko dizkigu ate guztiak eta ondoren sartuko gara denok ez da horrela. Gainela dibizen esaldi batekin bukatzeko. Esatezun, bakoitzak urrats bat aurrera ematen duen aldiro, aldamen ondon dijoazen beste guzti horiek, intersekzioetan eta dijoazen guzti horiek ere urrats bat eman behar dute aurrera. Bestela ez du balio, lehen horrek egin duen urratsa ez. Orduan, ideia hori da ez, pixka bat ere. Dana batera eraman behar da, danak batera garelako, banako bezala eta kolektibidade bezala ez. Besterik? Amaiera. Bale, hementxe ziko dugu, hementxe bukatuko dugu nahi ingurua, eta orain zuzenean lantaldeetara goaz, bai? Ikusten dituzuen lau pivote hemen atzekaldean, pivoteak mugituko dira, eta bakoitzak ikusi dezala non dagoen bere lantaldearen pivotea, eta ara, bai? Eta bakoitzak eraman dezala bere aurkia, Thank you.